Triki-traka, triki-tron. Triki-traka, triki-tron. Triki-traka, triki-tron. Triki-traka, triki-tron. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitu. Xatosadi gainean eramango zaitu. Bimbilim bombolon, bimbilim bolon bolonia. Bimbilim bombolon, bimbilim bolon bolonia. Nire maitea nik zuretzat, opil sorta bat badaukat. Erdi erdia emango dizut, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitu. Xatosadi gainean eramango zaitu. Bimbilim bombolon, bimbilim bolon bolonia. Bimbilim bombolon, bimbilim bolon bolonia. Nire maitea nik zuretzat, opil sorta bat badaukat. Erdi erdia emango dizut, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitu. Xatosadi gainean eramango zaitu. Bimbilim bombolon, bimbilim bolon bolonia. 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 Txirri! Mirri! Txiribitan! Non zaudete? Horran zaudete, txoriburuak? Aizue! Enago gorra, Begimoten xamarragian bai baino. Gorra ez? Seguru txirri, mirri eta txiribitan ez daudela hor? Pirola egin dute berriro. Ai! Martxa honetan, ez dira inoiz probetxuzko gizonak izango. Aupa! Aupa Zumarraga! Arratsaldeon! Nola, ez dut baten entzun, arratsaldeon! Rosita andereñoa, baina zer egite duzuzuk hemen? Kontxo galtza hundiak, zuen bilanen bilen. Abai, zer dela eta? Galdetzea ere! Hemen, zuetako bat falta da. Non dago, potolo handiko teori? Trena, aparkatu dutzi dut. Bidai luzea egin du onaino iristeko. Hain nekatuta baldin badago, gaur jai emango diot. Zuekin hasiko naiz. Hainbat galdera prestatu dizkizuet. Aizue, Rosita andereñoa gaur arraro xamar da bidea da. Utzi txutxumutxua behingoz eta konzentratu zaitez. Ze kolore dakate? Elurrak eta zure aurpegiak. Elurra, txuria, baina nire aurpegia. Tira, txuria, ederki. Gereziendetako zein frutu
gerezietako fritua, gereziak, baina, nire sudurra. Gereziak? Oso ondo! Orain pentsatu ondo. Zein da zure izenaren lehenengo letra? P! Ez jauna, gaizki, M. Barkatu Rosita, baino nire izena da M letrarekin hasten dena. Gezurra, zurea T letrarekin hasten da? Nire izena P izkiarekin hasten da. P! M. Pepillo! Ze pepito eta ze txarapito? Iritsi orduko adarra jotzen hasi altzara? Aizu barkatu, baina hemen zu zara adarra jotzen dabilen. Zigortuta zaude! Jarri belauniko eta zabaldu besua! Zigortuta? Ni beti zigortuta. Baina Rosita hori ez da bidezkoa. Zu ere zigortuta zaude! Andereinoaren aginduak errespetatzen ikasi behar duzue! Baina ni txintxoa naiz. Ez dut ezer egin. Aingeru ba? Oso tristenago! Berandu etorri zarete! Eta orain, nire jaketuria zalantzan jarri nahi duzue! Baina Rosita... Iso! Oraindik asko ikasi behar duzue! Batez ere zuk mirri! Nola? Mirri? Ni naiz mirri. Uste du Rosita nastuta zaudela, Zer esan nahi duzu, txirri? Txirri, aizu. Deskuiduan txirri eta mirrirekin konfunditu gaituzu. Gu, Maitane eta Pepillo gara. Hori da, Pepillo eta Maitane. Eta nor da nor? Ni Pepillo naiz eta bera Maitane. Hori da, ni Maitane eta bera Pepillo. Ui, barkatuko didazue, Maitane eta Pepillo. Pepillo eta Maitane. Baina ez dakit nun utzi ditudan betaurrekoak. Eta nire antiparri gabe ez dut pitorik ikusten. Argi dago, irakustaldi ikaragarri eman diguzu. Txirri eta mirrerekin astu zaituzten. Hazean kasartze ridikulua. Tira, hobe duzu biztazorroztu, eta joan zaite zuren bila beste toki batera. Mari maestra horrek ikaragarrizko arriskua dauka. Tira, emakume gaixoa nastu egin da, takitxo. Bueno, enuke nahi bere klasean egotea, ez da munduko urre guztiaren truke. Ara, zuk, beira, liburu bat ezartzearen eduzin gauza egingo zenuke. Ara. Emai da zu txapel barregarri hori, mozolo piure ikaragarria daukazuta. Bai, arrazoi duzuk. Ara, az ditzagun eskola kontuak, eta jolasean hasiko gara. Gaur gure publikotik aukeratuko ditugun 4 ikaskin presturekin, ados? Zozketa mundiala! Ara nire txanoan ontzegoen oso ondo, gaur ere zakua beteta! Tira, zozketarekin hasiko gara, beti bezala talde gorriarekin. Ja, baleneko partaidea... Andoni Martínez, etor dadila, aska! Apa, Andoni, korrika! Andoni, arratsaldeon! Zer bat dituzu? Zazpi. Zazpi, zure lagun ezagutu nahi duzu? Bai. Ia bat, talde gorria osatzera goaz. Inigo, berezi hartu! Haupa, Inigo, etorri! Mira, batalde gorrian 2 mutil, zenbat urte dituzu? Zazpi. Zazpi baita ere, ederki batalde gorrian 7 urteko 2 mutil, eta urdinan? Talde urdinaren txandala, unok! Tira! Hemen dut lehenengoa! Naia Arozena! Arratsaldeon, Naia! Arratsaldeon. Sasoitxu etorri zara? Bai. Bai, ziur. Zure laguna aukeratuko dugu orain. Zatoz, bigarren partaidea, hementxe. Epa, ikustagun. Idoia Uribe Salgo! Kaixo, Idoia! Kaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo, irabaztiko dugu?
Saiauko geaz. Saiautu gea, noski baiet, Hori da, bi taldeak osatu ditugu, gorrian 2 mutil eta urdinan 2 neska, baina garrantzitsuena behar dugu ikatza pixka baten bilagoaz, eta ondoren final erdia jokatzera etorriko gera, gero arte, Agur, guazten ikatz bila! Guazten! Kaixo, adiskide preziosoa! Launok, adiskideok! Ongi etorri gure saiora, hemen dituzue zuen aurreak, munduko pailasorik, ederrenak, bizkorrenak... Zirbiton, zenbat aldiz izan diat horrelako, izketa aldi pompo soluzeak egiten dituanean mesedez, ez interrumpitzeko. Papelas, badakizu ez gertatzen den, politikari izateko ikastaro egiten nahi naiz, eta ja, aurreneko maila gaindituta daukat, ja, komisioa kobratzen badakit. Baina bigarrena falta zait, izketa aldi luze eta mami gabekoak egiten, mintza praktika. Berri ezigonez. Adiskideo, zuekin berriro hemen dituzue munduko pailasorik, jatorrenak, lirainenak, prefektuenak. Zibiton, ez duk ondo entzun? Kaskamelon honek ez ditz egiten utzi nahi, Uste duzue, Inbidia izango du seguru, noski bera ezin, baititeke iritsi gobernu buru izetera, ni bezala. Txibiton, pelazo, horrela ez adilarri, lagun zerra gaituk, begira, agintari nagusia izatera iristen ezenean, kargu bat emango diot. Nire bulegoko garbitzaile. Esaidak, ze gertatzen zait. Txiribidon katarruak rapatuta! Hau miseria, olako mikrobio txiki batek, honelako hipopotamo pusketa, alferri galdeta ustea, baina. Zizaitzela hipopotamoa, ez da hipopotamoa. Mastodontea da, mamuta, elefantea. Esaldik lotxek ematen, esaldik lotxek ematen. Mesedez, katarru batek, honelako mutil koskorra lut jota usteak, baina. Zer dau? Zer zarata dau? Zer egiten ari zareten olako iskamila usatzeko? Zer den? Zer? Hipopotamo horrek katarruak utzatu zidak. Katarrua? Bai! Kalitateko txarreko pailazoa zaretezuek katarruen harrapatzea ere. Taiti horrein sasiak intxua izela, esaldakik katarrua sendatzeko zerbait. Ni sasiak intxu. Gehienetan sasiletrau banda izela esaten duzuezuek, baina tira. Berak esaten du ikez. Ondo da, begiratuko zaitu zezia. Zabaltzak haua. Zabaltzak ireztarria ondo begiratu berdiat eta. Ja. Ui, mirri. Etzioaz bate itxura honik ikusten, Txiribiton, ire txanda orain. Ja. Hau isilik. Baina Txiribiton, zer daukak hor barrenean tren zarbaz irudik? Bo. Esan berdia zere imerdu. Arnasa sakon hartu behar duk, Txiribiton. Arnasa sakon. Hori da, gehiago. Hori da. Eta orain, ez aire punturik ere kanpora bota nik esan artean. Ez bota, bertan eukizak eta horra aguantazak. Ik ere berdin mirri,
sakon hartua izea. Eta bota iz. Ez bota, hartu arnasa, sakon. Hori da, eta geldik zaudete biok nik esan arte. Hori da. Ze pareaiz. Ez dakinik bi hauekin zer egin behar dudan. Ez daukate bat ere katarrurik. Olako pixka bat gehienez. Baina, baldakizu ze gertatzen zaien, alperrontzi izugarriak dira biak. Eta edozin eitzakia ona dute, lanik ez egiteko. Hori bai dela haien akatsa, lanik ez egitea. Baina, zer egingo digu. Mirri eta Txirbiton, hartu arnasa, sakon! Baina zerra joiten duzu ez bio lurrean. Atxa bereala! Seiten dugun. Meitu behigu satarra. Katarroa sendatu ez, eta gainera iaia itoen gaituk. Arrata hartu ezinik. Aizu, nik zei laguntza egiteko asmatu duan zerbait izan da. Orain, konforme ez pasaudete, tira, asmatu ezak beste formularen bat eta kitxo. Ederki asmatu bat, Txiribiton, horixe, sasoia berreskuratzeko, kantuan egingo du. Egia da. Musika gaitz guztiak sendatzen ditu gainera, bai. Eman egurra orduan, musika, maestro! Horma txulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Salto eta brinkoka zebilela aleiki, kaktu batek heldu zuen bere atzaparrarekin, ezin ies egin. Horma txulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polit bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Kaktuan bikotea zen guziz aserretu, xagua akabatzea zitzaion bururatu, eta etzak altxatu. Horma txulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polit bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Istan tortaz xagua zen ondo baliatu, amen Jesus batean lasterka abiatu, ta horma txuloan xartu. Horma txulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polit bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Ei, kaixo, arratsaldeon. Ikusten ari naiz orain geltokian ez dagoela inor. Jaja! Beraz, aprobetxatuko dut, egunkaria lasai irakurtzeko inor molestatu gabe. Ai, hau pakea, hau. Ea ze jartzen duen. Aizu! Ui? Aizu! Edekate! Atea! Baina. Atea! Edeki! Baina, nor zara? Du! Bai, zu, baina nu zaude. Egen! Nun? Egen! Nun? Egen dago! Edeki atea! Atea! Ea zer gertatzen den hemen. Atea! Hau gero, hau. Ha! Baina zuk zer nahi duzu, Nik agestu nahi dut. Abestu ez. Ai, Ez. ai, Ez. ai. Ez. Ai! Bale. Abestu nahi duzuna, baina mesedez laburra egin zeren. Eta gero nik egunkaria irakurriko dut. Bale? Ade. Ea, hasi abesten. Orain, zer gertatzen da? Estaria. Estaria zer? Garbitu? Estaria garbitu? Ai. Bale. Eskerrik asko. Hori da, hasi duzan, abestu. Bat, bi, eta hiru. Oso dago, kazagarredi, Zer da? Hau. antzitzurik hori,
hori ez zai gustatzen. Iso eta kito. Uraren gane, oso da, ez. Ez. Oso ondo, nik estalkia irekiko dut, baina zu gero, isiliko zera, bale? Oso ondo. Eta orain nik egunkaria irakurriko dut. Oso da, gainagarredian, altutu, erako. Ez. Ez. Ixo. Orain, bai. Orain zer gertatzen da? Egarria dago. Egarria! Zer nahi du? Zer nahi duzu? Egarria nagoela. Orain, egarriak zaude? Paso batez eskarreko dizut, baina gero zu isiliko zea, bale? Ea, baso batez ne. Zer? Itxatea. Orain itxi? Zergatik? Otzi egiten du? Oso ondo. Eskarrik asko. Txobezka bat. Lasai. Horrela. Orain, baso batez ne, baina gero iso, Oso ondo. Hemen daukat. Zergatu. Noda. Ni naiz. Zer eduzu? Esnea ekartzen dizut. Eskarrik asko. Bueno, gero iso, Oso ondo. Ea. Oso ondo. Orain, ireki ahoa. Hori da. Eta hasi edaten. Tira. Oso ondo. Baina, zer da, baina, zer zikinkeria da hori. Ixo. Ez. Ez. Guazen hemendik. Ea zure beste zatitxoa aurkitzen dugu, Zer gaitik? Ixo. Gero arte. Iepa! Laurok bildu ditugu ikatz jaurtiketaren finalerdian parte hartu behar duten gaurko ikazkinak. Talde gorrian 2 mutil ditugu. Lehenengoak Andoni Martínez izena du. Andoni, galdera bat. Elbiren zein panpin da gustokoena? Sisi iten dela. Sisi, baina zergatekan zeiten du? Sisi. Sisi, ederki egiten zu daizue. Elbiri kompetentzia atea zaio orain, Ia, bat, bigarren parteidea, Inigo bereziatu dugu, ezta? Bai. Inigo, 11 teknika daude ikatza jaurtitzeko. Saltoak bota, edo makurtu, begi bat, etxi batzuk trampa egite dute baita ere. Zuri zein da gehien gustatzen zaizuna? Hankak ondoan jarri eta horrela bota. Horrela, eskupilotan jolasten bezala? Bai. Tira, funtzionatzen duen edo ez, orain txikusiko dugu, Momentuz, animo biei eta txaloak talde gorriaren txat. Primeran, eta ikusten duzue, talde urdina 2 neska politez osatua dugula. Ezagutu ditzagun, nortzara? Nahi arozena. Oso ondo, naia. Eta zer izan nahi duzuzuk heldua izaten zarenean? Andereñoa. Andereñoa? Rosita andereñoa bezala? Ez. Ez? Nolakoa? Txintxoagoa. Txintxoagoa, oso ondiru ditzen zait, primeran. Eta nor dugu talde urdineko bigarren partaidea? Idoia uri bezalgo. Idoia uri bezalgo, oso ondo. Zer gustatzen zaizu egitea denbora liberan, Idoia? Pistinara joatea. Pistinara joatea, primeran. Eta zein da igeri egiteko zure estilo gogokoena? Krol. Krol, baita niri ere neska. Primeran, postutzen naiz. Beraz, ezagutzen ditu gure bi taldeak, gure 4 partaideak, eta etor dadila gure izarra handia, Felipe! Ara, izarra martxan hasi da, eta gu ere hasiko gara, ezta? Hasteko eta behin lekuak hartuz, eta Andoni, badakizu zure txanda dela, beraz, hartu lekua, hortxe duzuta, eta animo nahi duzunean! Epa! Bat, oso ondo! Bi, ederki Andoni, haupa! 3, animo Andoni, 4, oso ondo!
Inigoren txanda da, beraz, Inigo hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Aupa! Iepa, aupa Inigo, animo! Aupa, Inigo! Indar pixka gehiagin. Ui, animo Inigo! Ui, jaia sartu da hori, Epa! Ederki, hain asistea Inigo, apa! Animo! Iru, aupa Inigo! Lau! Oso ondo! Sei, primeran! Iepa! Zazpi, aupa Inigo zuzera! Bire, kosta zaio, baina azkenean martxa hartu dio. Inigo, zazpi sartu ditu, talde gorriaren txanda bukatu da, beraz, eseri bankuan, eta talde urdinarekin hasiko gara. Talde urdina oso ondo egingo duzue. Ia ba, Naia eta Idoia, Idoiarekin hasiko gara, bai Idoia? Hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Aupa Idoia! Aupa Idoia, animo! Ba, ederki! Ai! Ui, aupa Idoia! Ai! Ui, animo Idoia, animo! Ai! Iepa! Bat! Bi! Hori da, iru! Iepa! Lau! Animo Idoia! Ui, iaia sartu da, Bost, ederki! Sei! Primeran Idoia, animo neska! Aupa Iepa Idoia! Idoia 6 sartu ditu eta orain Naiaren txanda da, beraz, Naia badakizu hor dela zure lekua, eta hasi nahi Venga, duzunean. Naia! Epa! Bat! Aupa Naia! Iepa! Ui! Iru! Iru orain, hori da! Aupa Naia, lau! Bost! Animo, Naia! Ui! Ia zigarren hori! Sei! Oso ondo, primera zabiltza! Zazpi! Aupa Naia! Ui! Zortzi! Ederki, Naia! Naiak 8 sartu ditu, orain guazen danak aurrera, eta ikus ezagun finalerdia nola geratu den. Ia ba, gure lekuak hartuko ditugu, lehen bezalaxe, eta finalerdia horrela geratu da. Talde gorriak hauxe egin du. Andonik 10 sartu ditu eta Inigok berriz 7, beraz guztira 17 puntu dira. Txaloak, ederki dauta! Dira! Eta talde urdinean ikusi duzuen Naiak 8 pusketa sartu ditu eta Idoiak berriz 6, beraz guztira 14. Beraz, talde gorria finalera pasatuko gara. Aupa! Baina trikitronetik ez di joan eskutsik eta datozela opariak, ara motxila pare ederra zuentzat eta gure publikoaren txalo handi hau. Gu, minutu gutxi barru, finala antolatzera gatoz, ez mogitu begi arte. Agur! Agur! Azkenean, aurkitu zaituztet! Txiribiton, ikusi egin gaitu. Alferrikakoa izan duk betaurrekoak lapurtzea. Zer esan du? Betaurrekoak? Baina, kartako. Zer? Zer diozu, Mirri? Atzoa eta itxua. Andereño, Rosita! Zure betaurrekoak aurkitu ditu! Zoragarria, Mirri! Emaizkidazu eta bista zorrotza izango dut berriro! Neronek jantziko dizkizute. Baina, zer da hau? Ez dute zer ikusten? Hauek ez dira nire betaurrekoak! Bista zorrotza daukak, Txiribiton. Barkatu, Xosita. Nahaztu egin naiz. Ui, mira. Hauek dira zureak, Hauek dira zureak. Hola, txo. Okerreko betaurrekoak eman dizkidazu, Mirri! Okerreko betaurrekoak ez. Burua duzuzuk okerra, burua. Nahikoa da, Mirri! Nire pazientzia gortu duzu! Barkatu. Barkatu, Andereño agurgarria. Akaso lehenago esan behar nizun, baina... Begira, tira, nik dauzkat zure betaurrekoak. Zu ere adarra jotzeko
egiteko gogoarekin etorri altzara, txirri? Ez da maiakintxua, ez da gutxiago ere. Begira, hauek dira zure betaurrekoak, benetakoak. Begira. Txirri maitea! Orain bai! Dena garbi ikusten dut! Zuzara nire ikasleri finena, Mire esker! Gaur, eskala musikala ikasiko dugu. Ados? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do, re, filarmonika. Iso. Ni do notarekin hasiko naiz. Txirrik, re. Mirrik, mi. Eta zuk, txiribiton, fa nota kantatuko duzu. Ulertu duzu? Ez da piperrik ere. Bai, boten oso erraza du. Tira, hasi gingo gara. Do, do, do. Re, re, re. Mi, ri, ri. Gaizki, txiribiton, oso gaizki. Berriro egingo dugu. Do. Re. Mi, ri. Txiribiton, kalabaza tripuntzia. Ganoraz kantatzen ikasi arte, ez zara hemen mugituko. Ez dago ez askaririk eskala musikala ongi ikasi arte. Zer duzu orain, txiribiton? Nire betaurrekoak zikinak daudela? Eta garbitu egin nahi dituzu? Ongi da. Baina, zer egin duzu, txiribiton? Ez dute zer ikusten? Horrela ezin dut klaserik eman! Anarkia absolutua! Honena, hemendik alde egite izango da, berandu izan baino lehenago. Viva Cartagena librea, yupi! Amaiku da eskola! Non sartu dira gantza handi hauek? Hemendik joan dira! Ez, hemendik! Ai, txiribiton! Arrapatzen zaitu danean, ederke berotuko dizuten porri potol hori! Ai, ai, Bien, para uno, hementxe gaude berriro ere. Final erdia ondoren bi ikastin besterik ezaizkigu falta. Gaurko bi finalistak alegia. Lehenengoa Andoni Martínez dugu. Zumarragakoa da, 7 urte ditu, Elbiren sisi panpina ikaragarri gustatzen zaio, eta lehen gauzatxo bat esan dit. Irabaztera datorrela, beraz txaloa beretzako eta animo, Andoni? Eta finaleko bigarren partaidea eta urdinez Inigo berezi hartu Legazpiarra. Finalerdian 7 ikat pusketa sartu ditu, baina finalean 12 sartuko omen ditu. Oporrak Hondarribi aldean pasatzen ditu eta Spiderman du bere pelikularik gogokoena. Hori bai, bere lagun Andoni eta Jokin agurtu nahi ditu Txalo Zaparradonen bitarte. Ojo, no. Eta datorrela gure Felipe! Haupa, pelikula badator, eta ojo, lasean azteko irrikitan gaude. Andonirekin hasiko gara, lehenengo finalista, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa Andoni! Oso ondo! 2, ederki! Primeran zabintza! 3, haupa Andoni! 4, animo! 5, oso ondo aizea! 6, haupa! 7, ende bada! 8, oso ondo Andoni! 9, 10, Jesus kote, haze martxa! Ui! 11, haupa Andoni! Ia dena sartu dituzu, baina ez azkenean 11, ez dago bat ere gaizki, Eta orain Inigoren txanda da, beraz, Haupa, Inigo? Inigo, jarri Haupa, markan. jarri hor zure lekuan, eta zure hasi txanda. nahi Ai! Iepa, haupa Inigo, animo! Iepa, animo
bat urduri jarri den, baina 3 sartu ditu. Guazen denak aurrera. Etorri ona. Lagunok ikus dezagun finalean zer gertatu den. Andonik 11 sartu ditu eta Inigo berriz 3, beraz badaukagu gaurko garailea. Ia opariak mesedez. Opariak, ara. Ekarraketa ona. Inigo berezi hartu, raketa dotore hau eraman du opari. Oso ondo, hau Inigo. Eta Andonientzat txirindar zoragarria. Zorionak Andoni, tira, baditugu txirrinda eta raketa, beraz, demora motxagoa, Zumarragako kaletatik, gero arte. Agur, guazen. Txiribitón azkenean, despistatu diagu handerino sosita hori. Lortxagarria izan da, Mirrita Txibiton, lortxagarria. Ez zerate bat ere ondo portatu berarekin. Tira, igual duk. Urrengoan piperra ingo diagu. Eta horrela ez gaituk gaizki portatuko. Ez gaituk eskola nengo eta. Bai, Eta kasualitatez Anderino Rositak piperra egiten harrapatzen bazaituzete, ze aitzakia jarriko diozu orduan, Edo zein ergelkeria esango zuat. Ui, barkatu Anderino. Atzo Endaian nintzen eta gaur Parisen! Atzo Endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo Endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, tren, traka, tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapla, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Zingizanga txirrindan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Japa oinez, ari naiz ibiltzen. Bueno, arratsalderon berriro. Katxondeoa! Aiga, ez dute zer esan. Normala da, Lester? Zergatik, beraiek ez dakitelako, orduan. Nik azalduko diet, eta gero berriro egingo du, bale? Hale, aizue. Lesterrek katxondeo esaten duen bakoitzean zuek ere katxondeoa erantzun behar diozue. Ez da, Lester? Ai, berri egingo dugu, ai, katxondeoa! Katxondeoa! Ei, oso ondo egin duzue, geraz, gero, afaltzera gongiatuko zaituzten.
afaltzea, kontxo, denak, gai. Zure etxean. Katxondeoa. Bueno, ikusi duzue ze doktore etorri zaingoin gaur gure Lester... Zer, Lester ez. Lester ez? Ez. Nola ba? Lester Giñano. Lester Giñano? Ai. Bueno, ikusi duzue ze doktore etorri zaigun gaur gure Lester Giñano? Bai, ez da, zergatik zer eta gaur Lesterrek... Lester Giñano. Bai, gaur Lester Giñanok errezeta berri bat egiten erakutsiko digulako. Ez da Lester Giñano gai. Hasieran, lehen da bizi, ze pastela prestatuko dugu gaur? Fresasko kastel bat. Fresasko pastel bat? Fundamentuz. Fundamentuz eta katxondeoz. Katxondeoa! Oso ondo, begira, hemen ditugu dena. Osagaiak, lapikoa, eta hasiko gara gure pastela egiten. Lehen da bizi, pastel on bat prestatzeko orea egingo dugu, ez da? Orea. Eta orea prestatzeko zer botako diogu lapikoari? Hortzorea. Zer? Hortzorea. Hortzetarako pasta? Gai, gota elgi. Niria ekarri dut, baina gota elgi, gota. Ba, botako dut? Hortzetarako pasta. Ze ona! Ba, zer da hori? Fundamentuz. Bai, fundamentuz. Eta katxondeoz, katxondeoa. Bueno, katxondeoz da katxondeoz. Zer da hau? Bueno, eta gero zer botako ditugu hemen lapikoan? Gagarrunak. Fresasko pastelean babarrunak, gai, fundamentuz. Fundamento gutxi ikuste da naiz. Eta katxondeoz, katxondeoa. Begira, hemen ditut babarrunak, Tolosako babarrunak, eta botako ditugu pizka bat. Ze ona. Ez dakit. Elgi. Bai, ekarri alduzu egunkaria. Egunkaria? Gaurkoa, gerdin dio. Bai, begira, hemen daukat neria. Hartu zatitxo bat. Zatitxo bat? Gota hemen. Ez. Hemen, lapikoan gota, gota. Bueno, ba, nola da hori? Zer da hori? Euskal Sukaldaritza gerria. Eta botako dugu hemen, zere mondre. Horrela, elgi. Listo? Ez. Gauza bat falta zaio. Badakit ze falta zaion. Zer? Azukrea? Ez. Hola, ez. Haizu. Pastela guztiek, normalean ekartzen dute azukrea, ez da? Bai. Neriak ez. Zureak ez? Ez. Ordan, ze botako dugu hemen? Ospina. Ospina? Baina nola ospina? Gai, gota, elgi, gota. Baina ospina, hemen daukat ospina, baina gota, elgi. Fundamentuz, bai. Fundamentuz. Eta katxondeoz, katxondeoa. Gehiago. Daukagu, ospina, Bueno, eta gerotu eta listo. Baina berotu nola, hemen ez dago laberik, hartu koskolu kistu eta jazta. Pospolu batez? Hemen daukat pospolua. Hartu. Hori da. Pospolua, piztuko dut. Horrentxe bertan ingo dugu. Oso ondo pospolua, koskolua. Hori da. Eta urgildu. Urbildu? Horgita gehiago. Horrela, baina baizu, Lester horrela, beharte gongo gara. Baina, zer gertatzen da? Ama, zer ingo dugu? Keno. Txot. Listo. Eta orain gure pastela. Gat, gi eta iru. Eta iru zer? Kendu estalkia. Estalkia? Kenduko dut? A ver. Baina, Lester! Zer da hau? Hala, baina nola egin duzu hori? Fundamentuz. Eta katxondeoz, katxondeoa. Tira, atoz nerekin haze merienda ederra egingo dugun. Gai jakinan ni naiz Lester Giñano. Bai, Lester Giñano. Agur, katxondeoa.
Ea guazen, ze ona benetan. Ze txiriton, maite alditu gaztainak, bai, Eta azken gaztaina, guztoko alduk, bai, Nik ere bai. Erdi bana erositugula, Erdi bana, mira, gaztainak niretzat, eta niretzat papera. Ez du nahi? Ni jaso? Ni pentsar. Ni pentsar, txibidon. Adiskideok, ezagutzen alduzue Crispin Pampin? Guk ezagutzen dugun Pampin bakarra hoxe du. Txirri, txorri. Txatxu alena. Entzun bada. Hau, Japoniarren azken asmazioa da. Crispin Pampin. Eta Crispin Pampinek agintzen zaion guztia egiten du. Guztia. Nahikoa da. Sudurra zapaltzea, eta bera lanean hasten da. Ez aldala, Crispin? Crispin, Pampin, zuk eskatu eta nik egin. Balita, Baina mirri eta txiribiton zuek ez zukitu. Zuek ukitzen duzuen dena apurtu egiten duzuetan, Haizue, erratza ikusi alduzu, Erratza, Pepitiok eramandik lehenago, bai. Herriko plaza esko batzera joan duk. Lastima, ze, deltokia txukun utziko liguke bere ala Crispin, baina gauza bat egingo dut. Haren bila joango naiz eta ekarriko dute berratza. Mirri eta txiribiton. Ez inola ere Pampina ukitu, ni kanpoan nagoela. Inola ere, zaindu ondo mesede. Ongi baino hobeto zainduko diago, estupendamente. Eta zuek denok adiskideok erne mesedez. Ez bi xapoto hauei babukeriak egiten utzi. Ados? Ados? Tira ba, gero arte. Ja. Aizue, Crispin Pampin hau, oso langile fina izango da, baina zozomikote mortala, burla egiten diogu eta iztu erantzuten, Txuiton, pitilinik izango aldu? Asmatu duzue, ez dauka, asmatu duzue! Pelas, ez dauka. Bakizue zer gustatuko litzaidaken, jakite hor barrutik nola inda dagoen, Japonia raueko lako gauzek gartitzen, buruan zer duen hemen barruan. Hau, arroskan izango da ziurazti, ez? Ika eskatuko duk? Txiribiton artista da hortan, Beraz, eskatuko du, bai. Ea. Txiribiton basa piztia az gero, Eskerrak mirri hemen dagoen, eta ni ingeniero elektrodomestikoan hauk, Nerik eso egin, eta dena konponduko diagu. Lehendarizi, berda, dena busketetan askatu. Ea, ze busketa ituen honek, hoxe, holaxe, dena suelto. Eta gero, ordenian jarri behar da. Hoxe, arkizoko. Tira, ea, nola ziko garen orain. Hoxe, arkizoko. Bai. Ze bizket. Ai, aizke gaitu, txuiton, jartzako latxe. Hortxe buruan.
Hori duk. Eta hemen faltan zeukan pitilina, fraine. Lehen baino betu utzi diau. Kopelas, kategorian dago etxasu iruditzen? Hori errezinula. Txibiton, txiko, txiro bat zatorri behar. Jantzi buruan, niko bilduko ia. Mirri, ze arraio egin duk erratzonekin, ez didak lehen esan bat pepitzok zeukala? Baina, txibitonen errua izan du, badaki txibiton xe memelua den eta den agaizki izaten dik eta... Zer gertatzen zaik orain? Ipurdiko askurea. Tira, erratza hemen dugunez bintzat, emaiok panpinari eta jarriko dugu lanean. Aizue, zer gertatu zaio panpinari? Lehen baino lodiagoa ikusten dut. Bai, txoin, nik esango diot. Zer? Nik esango diot. Badaki segertatu den? Zer? Goseak amorratzen zegoan, eta bi otarteko eman dizu. Ui, arrapala baina dizi. Aizan, Mirri, panpinek noiztik jaten dute, Hori Japoniarri galdetu, Ea, Crispin, Pampin, lanariekin. Ez alda zoragarria izue. Ez alda zoragarria Japoniarrek egiten dituztena, gezurra dirudik, nola mugitzen den. Zer, Crispin, bukatu alduzulana? Ez? Baina, haizue, instrukzio liburuan zioen hitz egiten zuela. Eta gainera, etorri nahi zenean galdetu diot eta erantzun du bere haus politia entzun dugu. Txiripaz izangoan, txiripaz itzaingo zian. Badakit zegertatu zaio, noski, pilak agortuko zitzaizkion, noski, eta pilak agortzen direnean gelditu egiten dira. Gauza bat, txiribitoni esango diot pilak ekartzeko eta ikusiko dugu. Ez, txiribiton joan aduke buruko minazian eta olokluska itera joan duk. Txiribitonek alde ez darritzekoa. Bera, buru handia duenez, buruko minak ere tremendoak. Aizan, Mirri, arpa jotzen ala zer, Tira, neruni joango naiz pilen bila, gero arte. Xalatari kontakatil batzu zaretezu, jopelas, izilu zaitezte. Txinton, ni jantziko nauk, eta ikaso egiok txirrini, oain itziltea nahi diketa. Ederki nao, Kitxo, pilak jarriko dizkiot Crispini eta ikusiko duzue nola ibiliko den, primeran. Crispin, Pampin, zuk esan eta nik egin. Crispin, Pampin, zuk esan eta nik egin. Gezurra dirudi. Alde egin dudanean ez zuen hitz egiten eta orain, oin izketan, dabil? Tira. Zer esan du? Mirri konpondu duela, hori ezinezkoa da, txiribiton, ezinezkoa da. Mirri gauzak apurtu egiten ditu, bai. Baina konpondu inoiz ere ez. Txiribiton, zergatik eman didak orain kokoteko bat, Tira, mesedez, gauza bat egintzak, hemen egin egon ordez, joan adin Mirri babu eta itxusi hori non dabilen ikustera, tira. Zer? Aizue, lehen Crispin lodiago ikusi dut, eta orain berriz txikiago ikusten dut. Zer? Zoratu egin dela? Zaudete, hemen gauza arraroa gertatzen adirata.
proba bat egingo dut, ea benetan Crispin burutik egina dagoen ala ez. Ea, Crispin, nik gauza batzuk esan eta zuk errepikatu egingo dituzu. Ea ba. Mirri da munduko pailazorik txepeleta kaikuena. Zer? Pilak bukatu Tira, nola bukatuko zaizkio pilak, orain bertan arte jota zuzebilenta. Egia da, pilak agortu egin zaizkit, ezin dut hitz egin. Pilak agortu zaizkio eta behar ditu, Ondo da ba. Jarriko dizkio pilak nik pajaro honi. Eta orain esango didazu, Crispin, nitzetik hortzera. Mirri da munduko pailazorik txepeleta kaikuena. Mirri da munduko pailazorik politena ederrena eta jatorrena, baita bizkorrena ere. Eta itxirri, kalamidade babu kompleto, horixe! Eta zuek biok zareten munduko pailazorik traketxenak eta nazkantenak. Ze arraio egin duzue nire panpinko jauarekin, Izango diago, guk ez dugu busatu, Bera bakarri puskatu duk, suizidatu egin duk. Bai, entzun ondo Mirri eta Txiribito. Crispinena ez da izango gaur, izango den suizidio bakarra. Bai, ez suiziatu da, Ez da izango, badakizue zergatik, harrapatzen zaituzta danean, zuen buru horiek txiki eginak utziko ditudalako. José Miguel Joseren platera. Jeup, hau dau fundamentuzko platera. Rico. José Miguelen platera, txitxarrua eta berdela. Ara. Hau dau humorea motel zer. Herriko danborra da zidala. Nere itxuragatik diozu? Ba ez, oraindik ez da danborra da zi. Orduan, mozorro lehiaketa batera aurkeztuko zara, ezta? Ez. Ba, sukaldari lanetan ez zaitut imaginatzen. Ba, aluzinatu panpoxa. Begi biztan dakazu, patata tortilla mortala, pepitxo erara egina. Benetan, hori zuk egin duzu? Fundamentuarekin eta perresilarekin. Rico. Ezin duzu... Eta osagai sekretu bat bota diot gainera, zapore gozoagoa izan dezan. Ezin dut... Polita da ez da? Ez duzu bizitzan horrelako artelanik ikusi. Eta probatzen duzunean, liluratuta geratuko zara. Ara, ezin du sinetxi zu bezalako alperrontzi bat sukaldean lanean aritu denik jota fuego. Ikaragarria da motela izu, hau ospatu beharra dago, ezta? Ara, trena martxan jarri aurretik, pintxo bana emango dizuet. Nor nahi du probatu? Zuk? Bai, pintxo bana emango dizuet. Aizu, nik ere pusketatxo bat nahi dut, Noski, baina trena martxan jarri aurretik, azken toke eman bartzaio pepitioren tortillari, bere benetako nortasuna izan dezan. Ene, hoi toke magikoa, Pepitxo. Nortasun berezia zeukan tortilla horreke. Aze antxoa. Ixirik egon zaite, bokeroia. Deitu behingoz tren magikoari, joateko ordua iritsi data. Altza tortilla, altza Peripe!
Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai. Peion buru soila data etxoek, eltzen diote amametik jandari jantzitxanoa, arlote jiri, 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 jo, atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabakak egiten du deitzen da Maria Luisa.